maitasun arteko historioa orain kontatu koduan. Zuen ikastolan, abuzuko ikastolan badan ez da bat, oso polita dela, por cierto, mutil guztiak begiratzen dizkiote txundituta. Ha! Eta horri da, hainize! Baina ez eta etorri! Ez bila da nomo! Hainize ez da etorri! Baina ez da gatik! Hainize ez da etorri! Andereinok esan dio, gaur etorriko da, Antxon kontalaria, eta etorri behar zara, ez berandu! Eta hainize etorri da berandu, badak ez gatik! Bat amet zoragarri politak izan dituelako. Ezin du kontatu norekin, baina amet politak izan ditu. Eta orduan Andereinok esan dio, loti ederra eginda zaude, Ba hemendik aurrera izango zara ipuinetako protagonista. Eta gure neskatoa izango da, erregina Lotia. Txalo, hondi bat! Zuei Andereinok eta ditut esaten ipuine guztietan daukatela. Hasiera? Eta gero, la leche erresa baliz bezala, esan bai esaten dute, hasierak korapilo eta amaiera.